Eguardi guztioi eta ongi etorriak Zumarragako Zelaiaristi Kultura Etxeko areto nagusientara. Gaur bertaratu gera oindala ja lau hilabete eta lau hilabetetik anona egindako kanpaina baten pues, aizkeneko puntura, zozketa puntura. Eta bertan eta honen berri emateko bueno, maiaren aurkezpenera ekingo diot. Nire ezkerreta eta eskinatik anasita Martin azkin honotat dugu, bitarteareko bertako partea, partaidea. Nire ezkerreta Unai Badiola, Urretxuko alkate ordea eta kasu eta argibideak emango dituena, eta nire eskubitara Mari Jose Cobos eta bertan ebai bitarteareko parte dela. Nire dagokidan ez pixkate, balorazio egite aldera, pixkate, ba, ekitaldi hau prestatzen ari ginera, ba, gure artean ez, Mikel eta biok, eta gainintzeko da langilekin komentatuta, bai komentatu dugu herrian nabaria izan dela, ez? Poltsa berrera bilgarrien erabilera, ba, ikusten dala kaleetan eta atendetan ikusi dala jendea, ba, poltsa hauek erabiltzen, ez? Eta gero pixkat, guk ustez, ba, gure prebizio horri edo pixkat laguntzen bezala, ba, bitartekoekin egon geranean, ba, pixkat, beraien balorazioare positiboa izan da, ez? Beraiek gehiago neurtu dute dendetan bolsa horren erabilera eta egia da, ba, beraiek esan dute asko nabaritu dela, jendeak asko ateratzen du, asko eramaten dula etxetik eta erabilera handia dela. Ez hortaz, udalen balorazioa positiboa, ez oso positiboa, ez? Herritarren erantzukizunarekin oso gustora eta oso pozik gaude. Hortaz, nik uste dut bion aldetik ez zaigula besterik geratzen, ba, herritarak, bi herrietako herritarak, bai, Urretxukoak eta Zumarrakoak, zoriontzea. Zoriontzea, erakutsi duten jarrerarengatik eta eskerrak ematea. Eta aurrera begira, ba, bueno, pauso txiki bat izan da, baina bueno, pauso txiki honek, ba, pauso handiago batera eraman gaitzake, eta jendea animatzera, ba, bide hontatik segitzera, ez? Bueno, gure aldetik balorazioa nahiko positiboa izan da, 400 bat edo hola parte hartu dute karroaren zozketan, txartel horiek betetzen, eta suposatzen dugu lehenengo esperientzia izateko nahiko positiboa gara. Eta Unai esan duen bezala, ba eskertu parte hartzaile guztiak, gure aldetik besterik. Gehien bat nabaritu dela janari dendatan, hor nolabaitu errezago hartzen dugu eta eramaten dugu poltsa. Bestelako dendatan, ba, bueno, ez da oso arrunta, ba, ez dakit, jertxe bat eostea joten batzea, ba, ez da zuzuk zure poltsa eramaten. Baina, bueno, orokorren janari dendata hori da, egun nero erabiltzen duguna, pues, hor oso positibo esan da. Eskertu, bai bitartan egindako ekarpena eta ekarpena zaparte iniziatiba honen ingurune egindako hausnarketa guztiak eta baita ere zorion du, aurretik gane izlariek esan duten bezala, bai Urretxuko bai Zumarraga eta Urretxuko bertan eta bueno, gure komertxetan ibiltako jende guztia ez. Hausnarketa honen ingurune esan beharra dago, kontzientzia du egin garela, pixkat gehiago ere bai, eta, bueno, posonela unailik bai izan duen bezala, pauso txili bat izan da, baina bueno, beste pauso handiago baten atarin izango dela ziur. Eta orain besterik gabe, zozketara pasatuko gara, esan bezala, 85 elkarri izango dira zozketatuko ditugunak, eta gero, bueno, irabazleak bai Urretxu eta Zumarraga eta bertako web horri aldetan eta jarriko ditugu, eta baita, bueno, bertako tabloietan ez. Eta, bueno, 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 eta, bueno